Gaur kristalezko sabaiari buruz hitz egiteko Ixone Arroabarren dugu platoan. Ingenieritzaren munduan dabil sartuta. Eta gainera, mundu maskulino bat izateaz aparte, bera lidergo karguetan ere ibili da. Eta beraz, goazen berarekin hitz egitera, ze baditu gauza asko kontatzeko mundu honi buruz. Ongi etorri, Ixone. Eskerrik asko. Zer modu zaude? Ongi. Urduri pixka bat. Urduri. Bueno, guztiak hasten zarete urduri eta gero askatzen zarete pila bat, ez? Azkenean, bueno, erresa da zuentzat, ze azkenean hitz egiten dugu zuen ikuspuntutik, ez? Ja. Oso gai potentea dirudi, ez? Kristalezko sabaia, ez? Eta ze esango dut ni honi buruz. Baina azkenean, emakume garen heinean, ez? Eta gainera, nik uste zure sektorea ere nahiko maskulinoa dela, ez? Azkenean ingeniaritza eta baita ere softwareen programaketa eta inteligentzia artifiziala, ez? Bai. Orduan, nik uste esango dituzula gauza oso interesgarriak eta dituzula hor kontatzeko gauza nahikotxo. Bueno, ez dakit. Nik uste bai, ez? Ni adibidez, ez? Ni gai hori adibidez ez dute zer kontrolatzen, ez? Baina beti egia da, ez, kanpotik, ez, ikusi dudala, hori oso sektore maskulino bat bezala, ez? Eta batzutan betxatzen dut, nolakoa da, ez, emakume bezala horrelako sektore batean lan egitea. Bueno, orainago inteligentzia artifizialari buruz lan egiten, badamat 10 urte enpresa berdinan, baino lehen ez nuen gauzoietan lan egiten, Karonik ere bai, adin bat daukat eta inteligentzia artifiziala gehien bat modan jarri de azkeneko 10 urte hauetan, ez? Eta, bueno, hemen Iruñan gaude, eta bai, gehien bat gizonak badaude, baino justo ere bai, ni hasi naiz lan honetan, amagintzaren etapa zailena pasatuta gero. Nire alabak ja badute 17 eta 11 urte. Bueno, txikiena urte batekin zen, urte bat zuen lan hortan hasi nintzenean, bai. Eta bai, ordura arte ailatu baino lehen, bai asmatu genituen formula desberdinak, edo jardunaldi murriztea, edo ere bai leheno lan egiten nuen beste leku batean urrunago, orduen gero eta hurbilago bilatu behar izan nuen lana, konziliatzeko aizago, eta gero, azkenean bai gelitu nintzen lanei gabe, eta gero ja langabeziatik bai hasi nintzen enpresa honetan. Eta, bai, lehenik, baginen 10 laun, eta hori bagara 200 bat. Bai, enpresa handitu da pile bat, eta bagara emakume gehiago, baina, bai, agian kudeatzen dutenak, gehienak gizonezkoak dira, hori bai. Bueno, nik uste jairaki dituzula bi meloi handi, ez? Batetik amatasunaren kontua, ez? Eta nolakoa den konziliatzea, ez, lana eta amatasuna. Eta bestetik baita ere, lidergo postuetan dauden emakumeen kontua, ez? Azkenean igual enpresan diozuna, ez? Bai, emakumean zaude, ez? Edo batzutan ez, genero kuota hauek, ez? Edo betetzen dira, ez? Bai. Baina, gero nor dago, ez, kudeaketan, nor dago lidergo postuetan, ez? Bai, eta ere bai, erabakiak hartzeko kontutan hartu behar duzu etxeko gauzak. Claro, biak ez, badute zer ikusia, ez? Bai, zeren agian, bai aurketzen zaizkitzu aukerak, baina agian ez erten duzu gauz batzuetara, pentsatzen duzuleko zer etxean daukaz. Ez izango duzula, lan duzulako etxean. Bai, hori da. Gero ere bai gu biak, nietan ere senarra ez gara hemengoak Iruñekoak, baztandarra gara biak, orduen biak hemen bagara bakarrik. Orduan, etxean ere ez dugu gurasoen laguntzarik eta horrela, eta hortan bai, bibili gara Trikimaioak egiten, ez? Bai. Eta, baina, pertsegize
Ba, polita da hemen hurbilean izatea lan polita eta ikasi duzunarekin zer ikusi handiarekin eta, bueno, hortan ere bai izan da, pues ere bai erronka, ez? Hainbertze, zeren niko, bueno, ikasketak bukatu nituen orain dela urte pila bat, ba, 89an, baina orduan jende pila bat joaten zen Madrile, han bazeuden lan interesgarriagoak, edo kanpora, Europan barna, eta ni bai beti izan dut argi, nahi nola gelitu hemen eta herritik hurbil, eta, bueno, pues egiten gustoko lanak, baino hemen hurbilean. Baina, claro, hor mugitzea, pues zaila izan da pixka bat, bai. Zer ikasi zenuen zu? Nik ikasi nuen telekomunikazio ingeniaritza, eta 89an bukatu nuen karrera, eta gero jarraitu nuen doktoretza egiten hemen berian, bai, Iruñen. Eta egin bota nituen beste 4 urte unibertsitatean, ez nintzen irakasle izan, egon nintzen beka batekin, eta bakarrik doktoretza egiten, eta gero hortan ja bukatu nuen, eta hortan bai ere bai, sortzen zaitzu ere bai, hautatu behar duzu edo jarraitu unibertsitateko irakasle bezala, edo ja ateratzea, zeren hori da, lan mundura, eta hortan bai, momentu hortan, ez nuen argi, zertan segitu, edo eta azkenean sortu zitzaidan aukera bat hemen Peraltan lan egiteko elektronikari buruz. Eta, erran nuen, venga, aldatzen dugu gaiaz. Zeren, ere bai zen gustoko nituen gauzak, eta ikasi nituen gauzak, ere bai, baina, pixka bat diferente nire tesiari buruz egindako gaiatik, eta hortzen, ibili nintzen 4 urtez, joan eta torri Iruñetik, Peraltara, bai, eta oso gustora. Hor bai nintzen emakume bakarra, ez, lantegian egiten zituzten bideoporteroan. Orduen zen 2001, egun horiek, ez, 5. Karo, burbuja imobiliaria deitu zen denborali hortan. Orduan, saltzen zen pila bat, erekin... Erekin zer ikusia zituzten... Hori da. Eta orduan, fabrika horretan, ginen 80 pertson, orduan produkzioan, gehienak ziren emakumeak, baina ingenieriak berriz ziren denak gizonezkoak, ni ez bestik. Bai, eta super gustora egon nintzen, baina, karo, gero 2007an sortu zen ere alaba zaharrena, eta ere bai hasi zen krisia. Claro, 2008ko ja izan zen. Hori da, orduan. Krisi potentea. Bai, gauzak ja hasi ziren pixka bat makurtzen, eta gero niretako ere bai, ganta torri, aurra, lana, lo gaizki egin, eta orduan erabaki nuen berriro Iruñera hurbiltzea, bai, bueltatzea. Eta hor, bueltatu nintzen berriro unibertsitatera. Horra hasi nintzen ikerketak egiten ere bai, ez irakasle bezala berriro, zeren erakustea ez duen sobera gustoko, ez. Eta hor, pasatu zitzaidan zen, pasaziren ere bai beste 4 urte, eta orduan gertatu zen krisia, hola, pixka bat beranduago ailegatu zen, zeren dirua ja emana zen aurreko urtetan, eta orduan dirua bukatu zen beranduago, 2012, 2013, eta hortan ere bai, bukatu ziren martxan zeuden proiektuak, eta dirua bukatu zen, eta justo gelitu nintzen berriro aurdun. Eta orduan erran nuen, jazta, gelitu nintzen lanik gabe, eta erran nuen, hartu behar du denbora bat niretako, disfrutatu bigarren aurdunaldia, zeren, lehen bizikoa, horren bertze lana eta presaka eta horrela, ez nuen disfrutatu horren bertze, eta horrela pasa nuen urte bat eta piko ordunaldia, eta gero 2014an erran nuen, hasiko naiz bilatzen, ustez da pasatuko zela igual urte pare bat, edola bilatzeko, eta
2015an, orai urtarrilan egingo ditut 10 urte, hasi nintzen orain nagoen lanean. Eta oso ongi, zeren zen enpresa txiki bat, eta, bueno, sortu zuten jakin gabe ongi zertan ibili behar ziren, eta baziren gai desberdin, hasieran hasi ginen lan batzutan, erlazion gehiago bazuten elektronikarekin eta horrela, eta gero hasi zen proiektu bat eta hortan sortu zen inteligentzia artifizialako lehenengo proiektua edo aplikazioa. Eta proiektu hortaik ja sortu zen gaur egun garenak, ez? Gaur egun egiten dugu, ezakite euskaraz nola erran ongi, verificación digital de la identidad. Bale, bai. Eta orden, bai, erabiltzen da inteligentzia artifizial ziurtatzeko zuzarela. Bai, aeroportuetan eta gero eta gehiago. Bai, egiten dugu mundu virtualan, adibidez interneten korronte bat edekitzeko, zu behar duzu ziurtatu zuzarela hori da, eta orden ziurtatzen dute aurpegia, zure argazkia, ziurtatzeko ez duzule jartzen bertzen norbaiten argazkia, hori da. Gero ere bai, dokumento edo, nan edo pasaportea, ziurtatzeko benetazkoa dela, eta ere bai, ahotsari buruz ere bai, grabaketak eta ziurtatzeko zuzarela ahotsa horien atzean. Eta ere bai, gehien bat aurpegi ziurtatzeko motorroiek erabiltzen dugu benetazko munduak. Sartzeko adibidez, oraia baditugu arazo pixka batzu zeren Espainian, pixka bat, pauso batzuk atzera bota ziren Agencia Estatal de Protección de Datos gomendatu zuen, eski izan zen pixka bat, ez dakit, nola ditu. Arroa esango dugu. Bai, errantzuten nola biometria erabat beti opzional, ez? Norbaitek aitortu behar du, berak erabili nahi duela, ez? Eta zuk ez baduzu erabili nahi, utzi behar dizute beste aukera bat. Orduan, nola baduzun beste aukera bat, zertarako biometria. Hori atzerako pauso bat da. Hori da, erteko moduan, adibidez, nabala bat. Nabala batekin zuk hiltzen alduzu norbait. Eta hortaz debekatu behar dituzu nabalak? Ez, nabalak erabiltzen dira gure bizi normalan. Bai, egunerokotasunean. Hori da, biometriarekin pixka bat hori gertatu da. Eta orai, Europatik ari dira legeak berriro aldatzen edo zeren da aintzinamendu bat ez erabiltzea gomendio hori. Eta, hortan... Bai, ari gara, saltzen ere bai beste lekuetan, ez? Adibidez, Latinoamerikan, Argentinan, eta horrela, nola ez gaudenan Europan, bertze legeak dira, han ikusten dute ona dela biometria, zeren da ziurtatzeko modu bakarra, ez? Zuzarela, ez? Eta, hortan magabiltza. Eta aipatu duzu, lehen Peraltan zeunden etapa horretan, zinela ingenierien artean emakume bakarra. Bai, emakume bakarra. Baina gustora sentitu zinela. Bai, superongi. Uste dut izan zirela nire urteriko berenak. Izan ginen oso talde polita, oso ongi hartzen genuen elkarrekin, ere bai nagusion bat izan nuen, ongi erakusten zuen, oso gustora egon nintzen urte horietan. Eta inoiz egin zaizu arraroa, hori, gizon artean ibili behar izatea eta emakume bakarra izatea, eta ikusi duzu igual kanpotik desberdin tratatu zaituztela, edo ez, edo...
Ez, igual ja normalizatu dut hori, ez? Beti ez izatea emakumeak, ez? Eta, bueno, ez, arraro ez, baina igual ja ni barneratu dut hori, ez? Zeren betidanik normalean bai suertatu da emakume gutxi izaten zirela, ez? Baina ez zaizu importa. Zuri egun zara eroso eta listo. Bai. Eta orain, hortik, orain adibidez, bai ari zarela kudeatzen talde bat, ez? Internetan ari zaten proiektu honetan, kudeatzen talde bat. Bai, ez gara talde handia, baino berriro bai naiz emakume bakarra. Eta gainera lidergoan dago. Bai, besteak gizonezkoak, eta ez, ere bai, oso gustora, bai. Zuk uste izaera kontua dela ere? Osea, hau da, emakume bat gizonezkoekin bakarrik lan egin behar duenean, eta adibidez igual lidergo postu batean egon behar denean, zuk uste izaera kontu bat dela hori ongi kudeatzea, edo zergatik askotan geratzen da deserosoa egiten dela guretzat horrelako egoera bat. Deserosoa. Azkenean, igual agian ez digutelakoz aukerarik ematen, ez? Zeren gero aukera hori hartuta, nik uste dut emakumeak ongi egiten dutela. Zeren, orain dela gutxi egin nuen kurso bat, hola, deitzen dela mandos intermedios, ez dakit ongi euskaraz. Eta hor, kuriosa da, zeren erten zuten zu, nagusi bezala, behar dituzu ikusi zure kargu dauden langileak, zure seme-alabak balira bezala. Orduan, ez emakumeak amagintza horretan, hori badugu, ez? Eta gizonezkoak berriz, uste dut, ez dutela ikuspuntu hori, ez? Lankideekin. Ze kurioso, ez dut inoiz horrela pentsatu. Bai, eta kurtso horretan, batek gainera errantzuen beste kurtsokide batek. Bai, pues ez daki non agertzen da nagusiaren definizioa, eta hori erten zuen, harremana behar du izan, aita eta ama bezala, bai. Nik ere ez nekien, orain dela gutxi izan da hori. Eta orduan, zuk uste duzu, ez daudela inbeste emakumeen lidergo postuetan, ez digutelako aukerarik ematen, edo batzutan, ez erran behar dugulako, familia eta amatasun lehentasun. Niri duriz, agian gure buruari ere bai, murrizten ditugu aukera horiek, ez? Agian gizonezkoak argi dute, nik onera jatu nahi badut, pues jazta, jarraitzen dut eta botatzen dut aurrera, ez? Eta agian emakumeok, pues, bueno, igual ez gara denak berdin, ez? Baina igual, pues, pentsatu behar duzua, bueno, pues, kontutan hartu behar dut hau, ere bai hau, etxea, ez dakiz zer, baina gero izaten baditut seme-alabak, murriztuko, igual, erosoago biziko naiz, horrela, eta ez dakit. Bai, ni batutan pentsatu izan dut, Osea, orain dudan lan erritmoarekin, askotan pentsatu izan dut, imaginatu dut nolako, ni adibidez ez dut horrelako ama izateko goga hondirik, ez ezer, batzutan pentsatu dut, nola izango zen nire bizitza seme-alabekita? Ostras, ezinezkoa litzateke, osea, nola kudeatu eta... Bai, lehenbiziko urte horiek zailak dira, nik orain nire alabak handitu direla, eta, bueno, pues lasaiago bizitzen zara. Bueno, hala ere, jarraitu behar duzu, ez? Baina ez da berdina, eta bai, lehenengo urte horiek bai zailak egiten dira. Eta ere bai, gehien bat nik bai ikusten dut, horrela horrei atzera begira, erabakiak ere bai hartzen dituzula kontutan hartuz beste gauza horiek, ez? Agian, ez zara hain libre nahi duzuna erabakitzeko agian. Bueno, eta zu aipatu duzu, orain sartu zarela, ez, talde hau kudeatzen. Bai. Igual orain arte, orain zure alabak helduagoak dira, ez? Bai. Baina igual orain arte, ez zen hain erreza, ez?
Bai, hori da, bai, kudeatzen hasten bazara, agian joaten zara etxera eta ez duzu deskonektatzen horren bertze lanaz, ari zara pentsatzen, bihar, ez dakit zer, eta zu bakarri bazara, erresago da agian, sartzea egin behar dituzun orduak, eta ja bukatzen duzunean, ja deskonektatzen duzu, edo ja egoten altzara etxeko gauzetaz arduratzen lasaiago, edo... Bai, nik hori ikusten dut orain, ez? Osea, neska mutil diren bikoteetan, ez? Orain, ari dela kasu batzuetan buelta ematen, ez? Eta igual, emakumezkoa badago igual hori lidergo postuetan, edo ezakit aurrekoan politikari bat etorri zen, edo... Eta igual gizonezko hartzen du etxeko pisu hori, ez? Baina kostatzen ari da, ez? Buelta hori ematea. Bueno, ni nabaritzen dut, adibidez, nire lanean ni naiz zaharrenetarik. Eta gehienak orai ari dira, aurrak edukitzen eta horrela, eta bai nabari da, onera, hori, adibidez, baja de paternidad, biak ja berdindu direla, eta hori bai nabaritzen da, Zeren gero ere bai, agian bai ikusten duzu zure lankideak gizonezkoak murrizten dutela bere jardunaldia, eta lehen gauza horiek ez ziren ikusten, ez. Bai. Beraz, pausu batzuk aurrela... Bai, badoa poliki, baina nik uste dut badoala. Eta zu betidanik izan duzu argi zure bidea ingenieritza eta teknologiarekin lotuta zegoela, eta? Bai, ez dakit, argi ez dakit, baino banekien zer nuen gustoko, ez? Batxilerrean edo, lehen hori, niri gustatzen zitzaizkidan matematika, fisika, kimika, gauza hori, zientziak. Hori nuen argi. Eta gero sartu nintzen ingeniaritzean, sobera jakin gabe zertzen edo zer ikasi behar, baina gero sartu nintzen eta gustukoa nuen. Bai. Gainera, ikaski gehienak, Igual, sobera gustuko ez nituena, gero denborarekin konturatu naiz, agian, ez zela irakasle sobera ona eta batzutan ez duzu gustukoa... Bai, irakaslearen gatik, baina gero erten duzu, hori polita da, bai, ni gustora nago, bai. Horren ari dira, kanpainak eta pixka bat egiten eta azterketak zergatik ez dauden hainbeste emakume STEM ardatzak edo aukeratzen dituztenak, ez? Eta batzutan ere ikusi da, batzuendako zaila dela, oso maskulinak diren arloetan egotea, ez? Eta emakume bakarra sentitzea eta inkluso fabriketako aldagelak edo dena delakoa, ez? Horrelako oso mundu maskulinoa denez eta izan denez, ez? Igual ez dira animatzen horietara, ez dute haien burua hor ikusten erreferentirik ez dutelako izan. Ja, erreferentearena nik badaukat lankide bat, nirekin lan egiten du, baina ere bai lan egiten du unibertsitatean, irakasle bezala, dira plaza batzuk deitzen direnak irakasle asoziado. Eta orduan, gauza da, industrian edo lan egiten duten profesionalak gero aukera izatea erakusteko unibertsitatean. Eta berak erten zuen, hori zuk erranduzune, ez? Zaila dela, gerotan neska gutiago sartzen direla ingeniaritzan. Eta beti, ari zirela pentsatzen nola landu edo nola hobetu hori, eta hasieran pentsatzen dute, eske behar ditugu erreferenteak bilatu, eta gero, ohartu ziren, neska gazteak behar dituztela hurbileko erreferenteak. Claro, eske Marie Curie edo... Hori da. Erakusten baldin baduzu esan du, genia bat zen, ez naiz ni. Hori da, azkenean, bina nire ama ingeniaria da, ez? Edo ingeniaritze ikasi du. Edo nire izeba, medikua da. Hurbileko erreferenteak lan gehiago egiten dutela hortan, bai. Eta adibidez, nik uste, medikuntzan,
nik uste orain bai daudela emakume pila bat, eta igual gehiago ikusten dira ez, baina adibidez, zure kasua bezalako emakume bat, nik uste ez dudala ezagutzen, edo ez dakit, igual ez naiz kontziente, baina hori, inteligentzia artifizialarekin lan egiten duen emakume bat gainera, talde bat kudeatzen, eta ez ditut asko ezagutzen. Ja. Eta bai, interesgarria da, niri adibidez munduri ez zait gustatzen, baina baita ere ez ezaguna egiten zait, hor mundu horretan lan egiten dituzten emakumeak. Ja. Horretzen naiz, duela gutxi egon nintzen aurkezten horrelako kanpaina bat, emakume gazteak hurbiltzeko STEM arloetako FP-tara, eta ekarri zituzten, esaten duzuna, hurbileko erreferenteak, ekarri zituzten hurbileko haien Euskal Herrian bizi ziren emakume ezberdinak eta arlo horietan lan egiten zutenak, ez? Eta nik uste hori, hurbileko erreferentek ere interesgarriak eta beharrezkoak direla. Bai, eske azkenean, karo, gazteendako da zerbait erreala, ez? Norbaite gazte batek pentsatu dezake, nik ere lortu dezaket, hori da. Eta sobera urrun jartzen baduzu erreferentea, hori da, ez dakit nik hortarako ez dut balio edo, eta bai, hortan zebiltzen, bai. Zure alaben kasuan nola ikusten dute? Nola ikusi izan dute zure eremua, zure lana? Etxean, hasieran bai, Alabazarrena nahizuen ikasi ingeniaritza, baina gero, hartu zen agian hobe egiten zituela beste gauza batzuk, ez? Zeren gure etxean ere bagara musikariak. Honi geratzen da pilo bat, zientziak eta musika edo artearen kontua daude super lotuta. Oso lotuta. Bai. Hori, harritzen du, normalean ez, badirudi oso, ez, daude oso lotuta. Nire lanean, badira jende pila bat kontserbatorian ibili direna, baina pila bat, eta inbertzeneko instrumentuekin. Bai. Eta gu adibidez, txistularia gara, etxean gainera, lauak. Senarra ni eta nire bi alabak. Bai. Eta arlo horietan... Bai, Alabazarrena adibidez badago aurten bigarren DBH-en, ez bigarren DBH-en, ez bigarren batxiller. Eta bera jarraitu behar du musikan. Bai. Kurioso hori, zer ikusia da izango ote dute? Ez? Nik uste baietz daudela hor zerbait... Ja, pues ez dakit, bai, matematika eta musika, azkenean, bai. Nire irratiztenan gauza kurioso bat zen, ni beti izan naiz oso txarra matematiketan, edo hori uste nuen. Eta gero ikasi nuenean analisi musikala, matematikak dira. Bai. Horrein ez naiz oso, ez dut asko oroitzen, baina oso ona nintzen analisi musikalean, oso ona. Eta beti izaten zidan irakaslea, zu matematiketan ona izan barzaten, ez? Beti izan naiz txarra. Ez? Baina, eta nik uste, nire kasua zela, hori, musika ikusten nuelako argiago, ez? Hau du, eta hau da erantzuna, ez? Baina matematiketan egiten zen guztia oso, zakit, abstraktua. Eta orduan, behar nuen... Hortarako, bai ikusten ditut iduriak biek, matematika eta musika, bai. Eta, adibidez, zure kasuan, zer esango zenuke egin beharko litzatekeela, ez? Edo hezkuntza mailan, edo lantegietan edo, aldatzeko pixka bat hau, ez? Eta emakume gehiago sartzeko lidergo postuetara, eta porque badakigu igual zergatik ez dauden, baina zer aldatu beharko litzateke. Hori da zaila. Bai, pues ez dakit. Zuretzako ze izango litzateke lagungarria, ez? Edo ze izango litzateke ez, igual ja ez duzu behar, ez? Baina igual gaztea zinenean edo aurrak izateko momentu horretan, edo... Ja. Pues ez dakit zaila da. Azkenean, igual urrunetik ikustea edo erakustea ez dela hain zaila, ez? Eskuragoa dagoela. Zuri edo zu gustokoa balin behar duzu, egin dezakezula, ez?
bakotxa bera ez botatzea atzera, ez? Bai, muga horiek ez jartzea igual lehendik, ez? Bai. Frogatzea, saiatzea, eta igual ikustea ez dela itzaia. Bai, agian bai. Baina, ere bai, nik igual etxean behar duzu laguntza, zeren dena ezin duzu. Osea, etxean atope eta lanean ere bai atope, azkenean ere bai, Lehertzen. bai, sobera botatzen Karga dugu gure, handia bai. Bai, nik uste bai, hori, osea, etxeko laguntza edo, nik uste hori baita ere hitz hori ez, ikasi dugu ez laguntza, baina ez da laguntza, ez? Osea, da... Bai, partitzea, ez? Hori da, ez? Ze batzutan ere hori nik uste betidanik entzun izan dugula, ez? Eske laguntzen nauzu edo lagundu behar nauzu, eta eske ez da zure laguntza, da zure egin beharra. Ez, guk horretan gure etxean bai egin ditugu bien artean, karo, bertzegize, pues, ezin de, ez. Baina, bai, zaila da, zaila da jakitea nola, bai, eta gero, ere bai gaztek ikusten dutela, ingenieritzan eta sobera ikasi behar dela, ikasi behar duzu pile bat, eta agian orai dela, ezakit, 20 urte, zu bazenekien, ingenieritza bat ikasten bazenuen, lana ona izango zenuela, soldata ere bai, nahiko ona, ez? Desentea, ez? Eta agian gaur egun aldatzen ari dira gauzak, ez? Eta jendea pentsatzen dutan, zertarako ikasi behar dut horren bertze, zeren azkenean, ez dut irabazi behar olako soldata handia, eta berez lana agian estresa gehiago edo, eta agian hori ere bai aldatu de, Hori egia da, igual beste faktore batzuk ere badaude. Bai. Nire etxean, nire alabak erten du, nik nahiago dut izan erakasle, eta horrela baditut 3 hilabete oporrak. Ez dira 3 hilabete, baina, agian, eske zuek badituzu oporra gutiago, agian ordutegia ere bai etzaizo bera gustatzen, eta, karo, gazteak gauza horiek ere bai ikusten dute. Bai, eta lehenago agian gauza horiek ez gintuen kontutan hartzen hain goiz. Osea, gu hasten ginen ikasketak egiten, eta nik ikusi dute, nirekin unibertsitatean ikasitakoek, agian lehenbiziko urteetan pila bat joan ginen industriara lan egitera, eta gero urteekin pila batek ere bai, mugitu dira bigarren hezkuntzara irikasle bezala lan egitera. Hori da, azkenean, agian baduzu oporra gehiago, jardunaldi ordutegia hobeagoa, eta hori ere bai gertatu da. Bai, egia da, igual orokorrean generazio aldetik badagoela aldaketa bat, eta baloratzen ditugula, igual ez dugula inbeste baloratzen lana edo ez? Bai. Eta beste gauzatu direla igual garrantzitsuagoak. Bai, denbora, orai denbora pila bat baloratzen da. Lehen normala zen ikustean norbait pila bat ordu sartzen, lantegietako ordutegiak, ni horitzen naiz, nire lehenbiziko lanan, ateratzen nintzen 6etan Peraltatik. Osea, gero etxera, ailetzera orduko 7ak, eta... Falduta hoera. Aurri gabe, agian kirola pixka bat egiten nuen, horreia ez. Eta orai berriz, eskertzen dut, 10 minutotan banagola etxean, eta 5etan bukatzen dut, 7:30 hasizkoz, 4:30 bukatu dezaket, nahi izan ezkero, eta, lehen agian denbora etzen horren bertze baloratzen, eta orai berriz bai. Eta uste dut gazteak gerota gehiago, gu baino gehiago. Eta igual hori bai dela generazioaren asunto bat, baina nik uste hori, azkenean hori emakume gutxiago egotearen kontua igual ez da horren justifikazioa, ez? Osea,
igual bai, ingenieritza ikasketa gutxiago edo egiten direla, ba hori igual egia da, zenbait karrera edo ez direla ja hautatzen, ba izan daiteke ez, generazio baten kontuagatik, baina bai, emakumezko gutxiago egotearena hori ezakite zergatik. Hoi arrara zeren artenatzut, ni nire garaian, justo nire belaunaldian, ginen, 50% edola neskak, baina izan zen, uste dut, urte hori pixka bat berezia. Bai, baina... Ez da ohikoan. Ez. Nik ikusten dute, batzutan lanean, hasten garenean, unibertsitateko kontu solasean, eta ikusten dut beste adinetakoek, ez dutela berdina kontatzen, ez? Bai, nire lagun nesken artean, bai, ingenieritza ikasi duen neska bakar bat ezagutzen dut, ez? Eta mutil gehiago. Ja, mutil gehiago. Edo igual ingenieritza ez, baina bai, teknologia, informatika edo arlo horiekin lotuta dagoena, ez? Ja. Orduan, bai. Badago, arrakala handi bat, ez? Eta... Ja, igual krisiarekin ere bai izan ziren urte gogorrak, ez? Eta delako krisi hori 2008koa eta hori, eta azkenean urte txarrak izan ziren zeren, azkenean ikusten duzu, aukera balime duzu gizonezkoa edo emakumezkoa lan bat betetzeko, agian hartzen zu gizonezkoa eta emakumezkoa kalean, ez? Eta, bai, ez dakit, urte horietan pixkanaka uste dut atzera joan zela. Eta, azkenean gaztek ere bai gauza horiek ikusten dute aukeratzeko momentuan, ez? Etxean eta, ez? Zu ikusi duzu, emakume bezala, igual, bikoitza, ez dakit nola azaldu, baina ongi egiten duzula, baina super ongi egiten duzula azaldu behar izan duzula. Hau da, igual gizonezko bati ez zaio egiten demostratzea edo azaltzea ez nola egiten duen, eta igual zu emakume izateagatik esan behar zu, bai, eske ona naiz eta ez dakit frogak edo aurkeztu edo... Ja. Pues nik ez dut nabaritu, Ez dut nabaritu. Lan bera egiterakoan, baina, gero, hasten zara pentsatzen eta ikusten duzu, nagusiak, azkenean zer dira, neskak edo mutilak. Agian aukera gutiago ailegatu, ez? Igual, lana egiterakoan, zuk egiten duzu egin beharrekoa, egiten duzu ongi, eta, zoriontzen dizute ongi egiten duzunean, baina, agian, zaizkitzu ailegatzen... Aukerak gizonei bezain beste. Igual bai. Bai, zaten zuna ere kuriosoa da, ez? Krisiaren garai horretik igual aurrera, eta nik uste gertatzen dela, ez, orokorrean, aukerak eta prozesuetan askotan, ez? Bai, igual amatasunagatik edo nik zer dakit askotan aukeratzen dira gizonezko gehiago emakumezkoak baino, ez? Edo horrelako galderak ama izan nahi duzu, edo ama zara, edo... Bai, niri duriz oraia hobetu dela, baina urte horietan bai izan zen, ni banuen ezagun bat, ni gelitu nintzen lanik gabe, 2013an, eta beste emakume hau ere bai. Eta berak ere bai bazituen bi seme alaba eta ez zituen izan behar gehiago. Beraz etzen ingenieria, zen delineante edo, idurie. Eta berak erran behar, ibiltzen kurrikuluma botatzen eta horrela, eta ez zioten deitzen lekuetara. Eta azkenean jarri zuen kurrikuluman baditut bi seme alaba eta ez dut izan nahi gehiago. Eta orden, automatikamente ja deitu zioten.
Eta hori gertatu izan. Bai, hori gertatzen da. Bai. Orain nik uste gutxiago, serio jartzen ari garelako. Bai. Kuoten kontuagatik, edo, bueno, ja ikusi dugulako hori astakeri bat dela, baina horrelakoak gertatu izan dira. Bai. Eta nik uste horrendikan batzutan gertatzen direla. Bai, nik erten datzuten, kontu hau izan zen hori dela 10 urte, baina, gauza hauek... Baina gutxi da 10 urte, ez? Bai. Eta hola. Eta zure ustez adibidez, etxeko lan remoto hori, edo etxetik lan egitearen kontuak, eta hobetu dituela lan baldintzat gehien bat emakume hontzat? Konziliazio kontuarekin eta... Niretako baietz, bai. Nik adibidez, guk ere bai egiten dugu telelana, badugu aukera egiteko, astean edo goiz guztiak bulegoragan eta arratsaldez etxean, edo egiten alduzu 3 egun osoak bulegoan eta 2 osoak etxetik. Eta alare, hortik kanpore bai, bakotxak, adibidez nik, guk egiten dugu lana edo 7:30 4:00 edo 8:00 eta adibidez ni hasten naiz 7:00 lanean, etxean. 7:00 hor egiten dut ordu bat, gelditzen naiz, bitartean laba prestatzen du txikia eta horrela, bera joaten da eta orduen nila joaten naiz bulegora. Ordu hori sartu dut eta 9:00 hasten naiz bulegoan, baina badut aukera 5:00 bukatzeko, eta lehen bertzegize izango litzateke 9:00 hasten bazinen 6:00 bukatu. Eta niretako bai errestu ditu gauzak. Gero ere bai, kasuman behar da, zeren batzutan oso engantzatuta balin bezaude lanakin edo... Ez dara gelditzen, ez? Bai, hoi ere basatzen da, azkenean igual zaude gauz batekin eta igual larun bat goizea, egiten duzu ordenagailua eta jarraitzen duzu eta, hor bakotxa bera, jarri garitu mugak, bai. Bai, hori arazo bat nik ere gertutik ikusi dut, eta inkluso bajan egon, ez? Bajan egon, baina, ez telegana egin dezaket. Bajan zaude, baina, bai. Baina, azketan baita ere gara lanaren esklabu, horrein altzen dira gauzak, ez? Generazio aldaketarekin, bai, baloratzen ditugu ez da gauza, baina horrein nik uste horrein garela lanaren esklabu. Bai, hortan bakotxak igual jarri behar ditu mugak eta, ongi da, lana egin behar da, zeren bizi behar dugu, eta gustatzen bazaitzu, askoz ere hobe, baina azkenean, lana da, eta bizie, badire bertze gauzek ere bai, ez? Eta ez dakit, ados egon gozaren edo ez, baina batzutan ikuste gertatzen dela, emakumezkoi batzutan ez diguten ezain beste aukerarik eman, ematen dizkigutenen aukera horiek, saietzen garela dena oso ongi edo perfecto egiten. Bai. Eta orduan, hori ere gure kontra joaten dela. Ez dakit. Ni hori sentitu dut ere noiz behinka. Bai, nik ere bai, pasatu izan dut hori, eta gero igual pasatzen zara pixka bat egiten duzu gehiegi, eta, hori ez da ona, zeren ohituratzen duzu beste aldeari ematea, behar duena baino gehiago, eta gero zure burua ere bai, ohituratzen duzu egitera behar duzuna baino gehiago. Eta gero, ogertzera orduko, agian ja izan da berandu. Baina zure buruarekin ere bai, eh? Bai. Eta normalean gainera, gertatzen dena da, ez dizutela kanpotik eskatzen, baizik eta zu bakotxa zara. Karo, baina igual nik uste ere batzutan datorrela hortik, ez? Azkenean ez badizute aukera askorik ematen normalean, ez? Aukera ematen dizutenean, da, hau, inbar dut oso ongi, ez? Eta zure buruari presio hori jarri, eta igual zure mugak inkluso ez errespetatu, zuk zure mugak. Bai. Eta gero, esaten duzuna, ez? Nagusia edo, ikusten du, egiten du guztia, ez du... Jarriko diogu gehiago, zeren ala ere, ateratzen du guztia aurrera. Eta momentu batez dena egiten duena zan da, eta beraz bilatu behar dugu oreka. Bai, bilatu behar da oreka, hori da. Bai. Bueno, Ixone, oso gustora, egon naiz zurekin. Nire bai. Azkeneko galdera bat egingo dizu.
Eta da, ze esango zenioke, ez, neskatu bati, ez, emakume bati, hasi nahi duela, igual, mundu oso maskulino den mundu batean, edo eta lidergoa hartzeko aukera bat eman dioten emakume horri, ze esango zenioke, edo ze... Pues, egiteko gauzak normaltasunarekin. Ez duzu zeren egin behar gizonezkoak baino gehiago, edo zuke egin pertsona bezala tokatzen dena. Berdin da, emakumezkoa edo gizonezkoa izan. Zeren bakotxa bera hasten bada gauzoietaz pentsatzen, zu ere bai, ja, portatzen zara beste modu batean, ez? Eta bakotxa berak hartzen badun gauzak normaltasunarekin, ja hori da lehenengo pausoa, ez? Mila esker, zorte hon zure proiektu guztietan. Eskerrik asko. Eta hurrengora arte. Zuei. Mila esker. Venga. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.